Euskaraldia bertan da. Hitzek hizkuntza sortzen baitute, ta hizkuntzak jendartea, eguneroko ariketa bat, da euskaldun izatea. Arratsaldeon Antxoaingo areto eder honetara hurbildu zareten guztioi eta eskerrik asko Julio Sotori Sabadirrera eder horrengatik. Hori dela kausa, lehenik eta behin, lehendabiziko gauza besarkada, estu eta bero bat bidaltzea etxean bakarturik dauden guztiei eta horiekin batera pandemia, sindemia honen ondorioak nola edo hala pairatu duten guztiei eta bihotz-bihotzez. Gaur, Euskaraldiaren bezpera eguna dugu, eta beraz, hauxe, irekiera ekitaldia, ongi etorri. Memoria eriketatxo bat eginen dugu, 2 urte eginen ditugu atzera aztertzeko 2018ko Euskaraldi hura nolakoa izan zen. Irudipena baitaukagu ariketa sozial masibo horrek arrasto sakona utzi zuela parte hartu, esku hartu genuen 11 euskaltzaleongan, milaka eta milaka herritarrongan. Batzuei bultzada eman zien, behar zuten bultzada eman zien salto egiteko behingoz Euskararen unibertsora. Eta beste batzuei aldiz zama kendu zigun. Arindu gintuen nolabait esateko urteetan pilaturiko inertzia oker zenbait edo joera oker batzu kendu zizkigun eta azkenean guztiok ikasi genuena izan zen badagoela euskaraz gehiago hitz egiterik. Baiki, euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egin dezakegu. Eta horixe da bihartik aurrera eginen duguna. Musikoen atzean irribarreak ikustea zain den garai honetan. Zailtasunak eta zalantzak nagusi diren sasoi honetan. Ilusio berrituaz ekingo diogu aurtengo Euskaraldiari. Bihartik aurrera, milaka eta milaka euskaltzalek 15 egunez, euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan eginen dugu. Bada, asko laburbilduz, gure hartu eman guztietan euskara lehen etxiko dugula, baina zabalxeago ere azaltzen alda, hori komeni seguru asko ariketa horri ekitearen bezperan eta hori eginen dugu azalpen gehiago eman bideo honen bitartez. Euskaraz ulertzen duten guztiekin euskaraz egingo duzu. Hori izango da zure zeregina ariketak iraungo dituen 15 egunetan. Eta ulertzen ote duen ez dakidanean, nola moldatuko naiz? Bueno, solaskideak euskaraz ulertzen ote duen ez dakizunean, zuk zeuk egin lehen hitzak euskaraz. Hartara, euskaraz ulertzen badu, euskaraz jarraituko duzu. Gakoa, alden guztietan euskaraz egitea da. Halaxe egingo dut. Txapa soinean eramango dut, eta euskara Espainetan. Besteak erderaz egiten duenean ere, ulertzen badu, nik euskaraz egingo diot. Hori da jokaera. Eta esaiezu inguruko zer egingo duzun ariketak iraun bitartean. Adostu beraiekin batera ohitura aldaketa horiek. Oso ondo. Seguru nago, uste dudana baino gehiagorekin eta gehiagotan egin aldu dela euskaraz. Bai ba, eta horrela, euskararen erabilera ondituko dugu denon artean. Belarriprest gisara parteka hartuko duzue beste askok Euskaraldian. Rol bakoitzak du bere zeregina ariketa honetan eta ariketa guztietan bezala parte hartzaile bakoitzak bere eginkizuna. Ondorengo bideoan azalduko dizuegu Belarriprestei dagokizuena. Aizu, Belarriprest izango naiz Euskaraldian. Nola jokatu beharko dut? Hasteko eta behin, ariketak iraungo dituen 15 egunetan, zuri euskaraz egitea proposatuko diezu ingurukoei. Eta zuk ere, nahi eta alduzunean, ulertzen dutenekin euskaraz egingo duzu. Ados. Eta zer egingo dut ulertzeko zailtasunak baditut? Horrelakoetan, eskatu solaskidei polikixeago hitz egiteko, edo berriz esateko. Kontua ez da horren beste dena ulertzen duzun, eta hitz egiterakoan duzun edo ez duzun erraztasuna. Kontua da, dakizun hori erabiltzea. Primeran, halaxe egingo dut. Belarriprest txapa jantziko dut, eta horrela, niri euskaraz egitean nahi dudala azalduko diet guztiei. Bai hoize, jokaera horrek gainera, euskararen ateak irekiko dizkizue zuri eta zure ingurukoei. Eta ikusiko duzu, ohartu orduko, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiliko duzue.
Horixe baita helburua. Guztion artean euskararen erabilera handitzea. Ederki, badakizue beraz, baztertu aurre iritziak eta niri egidazue beti euskaraz. Nik berriz, egoeraren arabera erabakiko dut, eta seguru gehiago egingo dudala. Euskararik onena erabiltzen dena baita. Gure ekitaldi honetara gonbidatu ditugu Euskal Herriko, Euskaraldiko koordinatzailea, Arrate Hilaro, Igo Altzara Favorez, eta arekin batera oholtzan izanen dugu Nafarroako dinamizatzailea, Euskaraldiaren dinamizatzailea, hain zuzen ere, Iñaki Sagardoi, eskuzartak haientzako azken egunotan alimaleko lana, urte osoan, bereziki azken egunotan alimaleko lana egin dute eta. Hainbatetan, entzun zaitut esaten, testuinguru honetan, kinka honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa dela Euskaraldia egitea, Euskaraldia ospatzea. Zergatik diozu hori? 2018an ireki genuen bidetik jarraitu behar genuelako, hizkuntza ohitura hoiei astindu bat ematen, baina baita ere gizartean eta herritarren artean gogoeta hori bultzatzen, ez? Darabilgun egunerokoan, ze jokabide daukagun horrek zesan nahi duen, hori bideratu behar genuelako, eta baita ere arau sozial batzuk aldatzen jarraitu behar genuelako. Ondokoak erdaraz erantzun da ere ulertzen bazuen euskaraz egitea, adibidez, elkarrizketa elebidun horiek edo lehenitza euskaraz egitea. Baina pandemiak egin duena da, zerbait egin badu izan da hori areagotzea, ez? Juliok oso ondo esan duen bezala, euskaldun izatea eguneroko ariketa da. Eta Euskaraldiak aukera ematen digu ariketa hori modu babestuago baten, erosoago baten, gozoago baten egiteko, ez? Urteko 365 egunetan egiten dugun hori, babes eta bultzada gehiagorekin egiteko horregatik da beharrezkoa, baina pandemiak ekarri digu harreman sozialak mugatzea, elkarrekin aritzeko aukera txikitzea eta euskararen arnasgune ditugun horiek ere kolokan jartzea. Kasu batzuetan, egunerokoan euskaldunik ez badaukagu inguruan, hainbat harreman espazio geratu zaizkigulako oso mugatuta, eskolan geratu zaien bezala aurrei. Eta gainera, holakotan gertatzen da, holako krisi garaitan, urte askotako aurrera pausuak, hilabete gutxitan, atzera joan daitezkela. Eta orduan, iruditzen zaigu egin behar genuela, heldu behar genuela honaino, eta horregatik gaude hemen pandemia honek ez dezan eragin. Eta gure esku zer dagoen, behintzat egitea eta eragitea, eta erakundeetan ere horretarako babes neurriak hartzea. Zenbat gara eta ze mezu emango zeniguke? 157.000 bat lagunek, azken momentuan pentsatzen dut asko izango direla izena emango dutenak, baina hortze ibiliko gara. Eta kuriosoa da, hoietako gehienak, hau bizi izango direla edo garela, 179, orduan belarri presten gara heltzen jarraitu beharko dugu aurrerantzean ere, eta izena eman dutenen laurden bat inguru dela 2018an parte hartu ez zuten herritarrak. Orduan, esan dezakegu herritar sare zabalagoaren gana heltzen ari garela. Garrantzitsuenetariko bat hori da, ez? Taldean eragitea, taldeetan, eta baita ere talde horietan dabiltzan batzutan arduradunengan, eta guretzako beraz hor helburu doblea dago, ez? Hizkuntza ohiturak astintzea talde horietan alde batetik, eta bestetik ere hor daudenak ere honen inguruan, behintzat hausnartzen hasi eta erabakiak eta ekintzak arditzaten. Egunotan, bai dira, beste berrikuntza bat edizio honetan luzatu duzuela Euskaraldia eta iaia San Ferminen alako bihurtu duzuela, bada zerbait, bada ea 15 egun horietan astindu ederra ematen diogun Euskararen erabilpenari. Mila esker bai. Eskuzarta haientzako merezi dituzte. Gure hurrengo gonbidatuak ez ditugu bideodei bidez agurtuko, bideoz bidali baitute haien mezua. Entzun dezagun. Aurtengoa berezia izango da COVID-19ak utzi digun egoeragatik. Halere, hau bizi edo belarri prest, guztiok ekingo diogu euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan aritzeari. Milaka nafarrek eman dute izena aurtengo edizioan. Bihartik aurrera, milaka nafar saiatuko dira beren hizkuntza ohiturak aldatzen, euskararen alde duten konpromesoaren erakusle. Euskarabideak jarraituko du honelako ekimenak sustatzen. Gero eta nafar gehiago aritzen gara euskaraz. Gero eta gazte euskaldun gehiagok osatzen dute euskararen hizkuntza komunitatea. Pozgarria da, horregatik erakundeok lanean jarraituko dugu gizartearen nahi horri behar bezala erantzuteko.
Adierazle argia dugu Euskaraldian izena emandako jendearen kopurua. Seguru nago izango zuela zerikusia horretan denon arteko lankidetzak. Elkarrekin aritu gara topagunea, toki entitateak eta Nafarroko gobernua. Aleginak batuta errezagoa izaten da helburuak lortzea. Segi dezagun beraz bide horretan, beti ere euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan eginez. Haupa, arratsaldean, Antsoainen bildu zareten guztioi. Hemen nago, Gasteizen, nire lankide, Jaurlaritzan lankide diren lagunekin eta personekin. Duela 2 urte, fetxagoetan gutxi gora bera, Baionan izan nintzen, beste lurraldetako ordezkariekin batera, Euskaraldiaren lehen aldiari hasiera ematen. Gaur ez dugu aurrez aurre eta pertsonalki zuekin batera egoterik, baina hala ere iruditu zaigu Euskaraldiari hasiera emateko mezu hau bidaltzea egokia zela. Biharrasi eta datozen 15 egunotan ariketa bat egiteko konpromiso hartu dugu danok. Batzuk hau bizi bezala, beste batzuk belarri prest bezala, euskara gehiagotan eta persona gehiagorekin erabiltzeko. Ziur naiz, 15 egun hauetako jarduna garrantzitsua izango dela. Baina 15 egun hauei heltzeak jartzen digu baita ere hurrengo hilabeteetarako erronka. Aurten, hau bizita belarri prestez gainera, ariguneak abiarazi ditugu. Eusko Jaurlaritzan adibidez, 170 arigune antolatu ditugu. Eta azken datuen arabera, euskararen lurraldeetan guztira 25.000 arigune izango dira, elkarrekin hitz egiteko, lanean, gure harremanetan, aisialdian eta abarretan euskara erabiltzeko konpromisoarekin. Aurrera begira, arigune hauek nahita nahiezko indarguneak dira. Seguru nago, 15 egun hauetan, arigune horietan egingo dugun ariketa, berez luzatuko dela urrengo hilabeteetan. Eta egun hauetako alegina, inertzia bihurtu daitekela aurrera begira. Laizter jakingo dugu. Euskal Elkargoa entxeatzen da albezain bat arigunean atxikitzea mantentzea. Adibidez, gure barne ariguneetan atxikitzen ditugu, zailago da, zenta bulegoetan jendea aixe gutiago kuntzatzen da, baina entxeatzen gira, memento horietan, elgarrekin direlarik edo elgar kuntzatzen direlarik, barne arigune horien egitea eta aktibatzea. Aurten, ariguneak izango ditugula lehenengo aldiz Euskaraldian. Eta milaka personek ere parte hartuko duzue lehen aldiz ariguneetan Euskararen erabilerari ateak zabalduz. Aubizi eta belarri prest guztiei, eskatuko nizueke, ahalegin hau ilusioz eta humorez egiteko, euskararen aldeko jauzi berriak lortzeko, lehenitza euskara zabaltzea leku guztietara, zuen ingurukoak ere euskaraldian parte hartzera eta euskararen alde egitera animatzea. Ea lortzen dugu guztion artean, euskaraldi indartsu bat egitea. Euskaraldi berria. Hamaika kidek osatzen dute hemen dugun taldea, Iruñerrikoak dira, denak ez dira etorri, ez direlako holtzan sartzen, baina zuekin eskabidea.
bakala zure azpuztu gura landeko kriseioa dakidena bezala premia izatea aspaldian baizen olada bate honako hau susurlatu zidan txima guztiak loratzen dira noizbait bizitzan zure azaltzen baduzu indartxoa ziko da gau erdi gorri goizetan argi noiz nahi ere euriak guzti harimak loratzen nahi badituzu senti denetarik beharra da ikusi gau erdi gorri goizetan argi noiz nahi ere euriak guzti harimak loratzen nahi badituzu senti denetarik beharra da ikusi
iruditzen bazaizu, zurekin hasiko gara. Azken urteotan inoiz baino jende gehiago kulertzen duela Euskal Herrian ezagutzan ikaragarri egin dugu gora. Baina ez dakit hori barneratu dugun, ez dakit hori behar bezain beste sinesten dugun eta baliatzen dugun hain zuzen ere erabilpenean gora egiteko, ez da? Bai, ala da, arratsaldeon. Bai, gero eta gehiago ezagutzen dute Euskara, ikusten dugu ereduak eta azpirik datozen ikasle guztiek eta heldu aroan ere Euskara ikasten duten guztiei esker nola Euskaren ezagutza gora doan, baina hori agian erabileran ez da hor bezala islatzen eta, bueno, batetik batzuk ez dutelako egiten ez, eta beste batzuk ere agian ez gara konsiente beste pertsona horrek agian ulertuko digula ez, hain zuen ere horretarako egiten ari gara Euskaraldia, guk ere Euskaraz aritu nahi dugun horiek eta erabilera handitu nahi dugun horiek, nolabait erronka moduan eta izateko indargune bat azpian ez edo, arnaz hartzen eta Euskaraz lasai aritzen utziko digun indarra izateko azpian, eta hori da helburua. Lau nafarretik batek Euskara ulertzen du. Horien artean, esan dut, laurden horretan, badira, Euskaraz mintzatzeko gauza direnak eta ez direnak, baina gutxienez, lautik batek ulertzen du, aintzat hartzeko moduko datu bat. Bai, laguntzen du, asko laguntzen du, Euskaldun gehiago deskubritzeko, bai? Igual egunero ikusten duzun jendea, eta gian ez dakizu Euskara dakienek, bai? Eta egun hauetan, izango dugu aukera, gainera herrian egon behar dugunez, bai? Izango dugu aukera herrian bertan dagoen jendea, jakiteko zeinek dakien Euskaraz eta zeinek ez, bai? Deskubritzeko Euskaldun berriak. Eta holako lekuetan, bai, eskertzen da, bai? Holako ekimenak. Nora itzuli oraingoan geunden lekua bazen arazoa euren pozoinez hiltzera doazen susmoak baino ez gara hemen sirena hotxen erritmoan arrakaldez jositako oasi honetan kalte hor bai epiko bana amaieran jasoko dugun bakarra ta inguru hau bomba zelai bat da bizi gaituzten amets guztientzat sirena hotxen erritmoan arrakaldez jositako sirena hotx nahaztuen erritmoan arrakaldez jositako oasi honetan gezuro lepean Gazte horietako bi igoko dira jarraian oholtzara, hain zuzen ere Miren Tuterrara eta Bego Arrotxapearra. Eta nire kasuan, tuterakoa izan da, eta, bueno, nire kasuan tutera eta Lodosa artean egin du tariketa, han lan egiten dudalako, zaila izan da. Oso zaila izan da, Euskaraz 8 egunez, 24 orduz, Euskaraz bizitzea. Egia da, bueno, saiakera egin dudala, eta saiatu naizela horri eusten, baina oztopo handiak aurkitu ditut, nekienak, eta bai, ez nekien
arnasgune batzuk ere aurkitu izan ditut. Hori izan da igual sorpresarik handiena eta aipatzekoa dena, ez? Bai, nik uste dut ariketa honekin egin behar genuena zena oztopoak igual ikusarazi eta esan hemen ezin da, hemen ezin da, ez? Eta ezintasun hori erakutsi, naiz eta askotan badakigunez, baina erakutsi. Eta, bueno, arnasguneak indartu eta horri eutsi. Uste dut, mamar digula garrantzi handia ere gorputz adierazpenari, ez? Eta nik egia esan hitz egin dut 8 egun hauetan zehar soilik euskaraz, eta hori, talketan edo zeinuen bitartez lortu dute haiekin komunikatzea edo. Askotan igual nire kasuan behintzat, egon naiz elkarrizketetan oso mugatua, ez? Gauza bat kontatu nahi, baina ezin. Orduan, bueno, hor, kilikolo. Estimatua dago eskuzarta gaietzako merezi dituzu. Bizi ditugu garailatzak, badakigu eta etzaigu atzentzen. Garai hauetan zaindu zeuen burua, zaindu albokoa, elkar zaindu eta aldela egizue euskaraz. Eta testuinguru horretan ere gozatu euskaraldiaz, izan ere horretarako eskubidea ere badaukagu. Eta ea gozatuz eta elkar zainduz sekulako astindua ematen diogun euskararen erabilerari. Zaude, Juan Cruz, baina ezin inauguratuko dugu euskaraldia, txalo zaparra da ozen bat gabe, ze ekitaldi klase litzateke hori, ez? Bai, amaitzeko eskuzartak eta sekulako musika bizia entzunen dugu. Beraz, inguruan zuen eserlekuetatik gertu badituzue, afixak baduzue denetarik, hartu horiek egizue txalo, egizue oiu, izan ere, batetik euskaraldian bertan da, eta bestetik Broken Brothers ere bai.